Arrastion, beitu, gaur AEK-ko inaugurazioa egin dugu. Hainbeste urtean lokal zarrean ibili garez eta behingoz barri edeku. Orduan, etorri jaitxora eta sartu eta disfrutatu gugez. Torri! Etorri gara joten inaugurazioa, AEK-an euskaltegien inaugurazioa, eta gonbidatu gaitu joten, eta kontzertuak egin behar dugu zenez, eta ganera, sekulako planasoa zanez, etorri gara, saiatuko gara larrez molestetan, zebitu gauzen, terreza baten gauz, ingurauta, etxez ingurauta, eta bueno, saiatuko gara, onditen. Ganguren mendi taldetik etorri gara inaguzio honetara eta oso pozik gaude. Giro ona, edaria, janaria, denetarikoa dau. Gaude, horren ja efinuta superpolita, gaitu da super kontsolo, eta gaude super pozik hemen egoten. Egon ginen ja lehenago beste euskaltegian eta hori du da, bueno, fin-fina. Ikaslea gara eta, bueno, 3 urte daramagu euskara ikasten eta lehen euskaltegia txarto zegoen. Eta hori ja dau oso ondo eta oso polita. Eta ja hori gaude disfrutatzen.